Egunon. E, Gaur etorri naiz kontatzera zuei ikastetxean bullying edo jasarpen kasua nola gertatzen den edo guk behintzat nola ikusten dugun. Dakizuenez, ikastetxeetan ez dugu bakarrik erakusten edukin akademikoak, baizik eta beste gaitasun batzuk irakasten ditugula, bai, besteak beste elkarrekin bizitzeko gaitasuna. Edade hontan aurkitzen ditugun arazoak, behintzat Arrigorriaga Institutuan, badira hauek. Oldarkor jokatzen dute batzutan ikasle batzuk, batez ere hitz egiterakoan, era agresibo baten. Jolasa eta erasoa nahazten dituzte. Gazteak direlako, batzurentzat jolasa dela, beste batzuentzat mina da eta ez da broma bat. Lagunak izateagatik min egiten dien jarrerak ere onartzen dituztela. Bale, naiz eta lagun batek izan, ez dira sanoak, baina hala eta guztiz ere onartzen dituzte. Gehiengoak pisu gehiegi hartzen du askotan, banakako iritziak baino. Emozioek eta sentimentuek gu helduongan ere izaten dutenez eragina, beraien kontakizunetan, batzutan oztopoak dira, bakarrik ematen dute beraien bertsioa. Eta askotan taldekideen arteko loturek erabiltzen dute gaizki, eta holan taldean ez dauden pertsonak geratzen dira oso isolatuta, edo inkluso taldekatzeak indartzen ematen dien indarrak erabiltzen dute batzuk baztertzeko. Bale? Hau batzutan gertatzen da, baina nahi genuken, baino gehiagotan. Elkarbizitza arazoak arruntak dira, ohikoak dira, eta ikasteko balio dute. Batez ere gatazken aurrean nola jokatu ahal dugun jakiteko. Baina gatazkak acoso edo jasarpen edo bullying bihur daitezke baldin eta lau baldintza dauden. Botere desoreka, baten bat indefentzioan dagoelako, beste bat egon behar da ere intentzionalitatea, nahita egitea kaltea edo erasoa edo agresioa, pertsonalizazioa, pertsona batekiko erasoa izatea, eta errepikapena. Ikasketa buruek eta zuzendariak eramaten ditugun jasarpen kasuak. Eta horretarako familiekin egoten gara, ikaslekin egoten gara, banakako elkarrizketetan, gertakizune violentoa edo agresiboa egon bada, aztertzen ditugu inplikatuta dauden ikasleekin, bat taldea daukagu non orientatzaile irakasle bat, ikasketa burua eta zuzendario gauden, eta astero biltzen gara, honetaz hitz egiteko. Eta, aparte, Eusko Jaurlaritzak ipintzen duen protokoloa ezagutzen dugu, idatzita dago, eta saiatzen gara familiei helarazten, behar denean. Gure helburua da, zero tolerantzia, arazo eta sufrimendu honekin. Baina hor gaude, horregatik bideoa, beti ez dugu lortzen. Etxetik zer egin alduzue arazo honetetik ere ateratzeko? Segurazki egiten duzuena, baina, hau pista batzuk emango ditut. Bata, seme-alabekin hitz egin behar dugula beti konfiantzasko giroan, eta naiz eta empatikoki entzun kritikoak izan esaten dutenarekin, bestaldetik mugak non dauden ipini behar dituzue, etxekoekin daukaten ez dakit harremana, tratoa, komunikatzeko era, jokatzeko era, arau horiek institutuan ere bete ditzaten. Eta bestaldetik familiak eta ikastetxean ahal den neurrian egon behar da konfiantzazko giroa eta konfiantza gauzak esateko diren bezala. Bale? Hau izan da dana, espero dut, erabilgarria izan ahal izatea, eta, animo, hezkuntza bide luzea, eta apasionantea dan arren, lan eskatzen digulako. Venga, agur, eskerrik asko.